Kaixo lagunok, Txirri Mirri eta Txiribitonek pailazo gintzan 40 urte bete izanagatik antolatu duten bideo lehiaketan parte hartu nahi duzue, baina egin beharrekoa oso garbi ez duzuela? Balasai, jarraian egin beharreko guztia azalduko dugu. 3 pauso erraz dira. 1. Lehenik eta behin, pailazoen webgunean sartu behar zarete. 3 ubebikoitz, txirri, mirri eta txiribiton.com. Bertan, lehiaketarako gonbita irakurri dezakezue. Hemen, klik eginda, Txirri Mirri eta Txiribitonen Facebookeko orrialdera joango zarete. Lehiaketan parte hartzeko baldintza bakarra bideoa osatzen duen partaidetako batek Facebookeko kontua izatea da. Beraz, zuen erabiltzaile eta pasahitza sartu, eta pailazoen orrialdean 40 urte atalean zaudetela, atsegin dut, me gusta, gem, like edo dena delako botoian eman behar duzue, aukeratuta duzuen hizkuntzaren arabera aldatzen baita. Mila esker, Txirri Mirri eta Txiribiton gustoko duen beste alproja badugu orain. Behin ona iritsita, menu bat gehitu dela ikusiko duzue. Orain, ekintza gehiago egiteko gai izango zarete. Baina orrialdeak dioen gomendioa jarraituz, 40 urte botoian klik egingo dugu, bozketan parte hartu ahal izateko. Agertuko den pantailan, 40 urte lehiaketari baimena emanda, erabiltzaile bakoitzak bideo bakoitzari boto bakarra emango diola ziurtatzen dugu. Ez dizuegu egun guztia Facebooken saltxatzen ibiltzera behartu nahi, bideo berdinari milaka boto ematen. 2. Orain bideoa prestatzen hasiko gara. Laguntza gisa, lehiaketako abesti bakoitzaren letra, partitura, doinua eta abesti bera lor ditzakezue atal honetan. Hilabete bakoitzak bere abestia dauka. Laguntza material honekin orain bideoa grabatzea dagokizue. Egin beharrekoa pailazoei galdetuko diogu. Ea Txirri, zein da gure lagunek egin beharreko 3. pausua? 3! Doinu gaudi hartu, eta beraren gainean bideo erraz, baina barregarri eder bat egin beharko duzu, Hoize polita, eta moxorretzea badago? Noski. Eta familiakoak izan daitezke parte hartzaia? Noski, familiakoak. Lankideak. Edo lagunak. Perfet. Kontua da, zerbait barregarri eta martxoso antolatzea, bakoitzak nahi duen eran, baina erraz eta divertigarria behar du izan. Eta sakeleko telefonarekin, mugikorrarekin ere grabatu daiteke. Eta sariak oso onak izango dira. Ziur belatxe parte hartzeko guan izaten daitela. Ganetik duzue horrian, web horrian sartu eta ikusi. Agur, sartu. Oso ondo hirukote, esan bezala ez dugu bideo profesionalik bilatzen. Bideo ganberro, divertigarri eta barregarriak bilatzen ari gara. Horretarako, zuen bideokamera, argazki kamera, portatileko webkama edo zuen sakeleko telefonoa erabil ditzakezue. Eta nahi izan ez gero, zuen webkamaren bidez, Facebookek bideoa zuzenean grabatzeko aukera ematen dizue. Behin bideoa grabatuta, Facebookera igo behar duzue. Denboratxo bat iraungo du prozesuak. Behin bideoa igota, Facebookek denboratxo bat beharko du bideoa ikusgarri jartzeko. Behin ikusgarri jartzean, bideoa bozkatzeko aukera izango duzue. Eta besterik ez, mila esker zuen bideoak bidaltzeagatik eta zorte on!